Gauza bakarra egin dezakegu Odeiren alde. Amaren ezinbesteko heriotza aurreratu. Maite hautz. Nik ere bai. Baina ez arreba moduan bakarrik. Itaz maite mindutan agon. Kariñoa baino zeo zer gehiago ere sentitzen duzu oraindik beragatik. Barrure! Zoaz oporretara, esartu esedentzia momentuz. Eta bueltatzean erabakiko duzu, beharrean jarraitu gura duzun edo denbora gehiago behar duzun. Joel? Horren beste zahartu naiz? Nor da Zeban? Zeban nor da gure ama? Ni nahi zuen ama! Julian eta neskek egia jakin behar dute. Osedez? Ondo da, zango nire. Lema zabil. Eta, huts egiten ari da berriz bere. Akaitza gure gana dator. Jakin dezue belauntziarena. Pertsona bat behintzat oso larri hemen dago. Begira, justo, ikusi duzu eta ego zaila berriarena? Bai, zuri ari gara, etzazu beste alde batera begiratu. Una txorrada. Realitate izango da. Denak aktoreak fijo. Buru pixka duen jendea ez da horrelako programetara aurkezten. Aitzi berdeitu produkziora eta ekar dezatela gaur bertan. Zergatik erreprimitu sentitzen duguna. Zergatik izan biz hori gaiztoko. Zoriona eskura izan da. Ez diotuko egingo zoriontasunari. Puta semea! Kabroi nazkantea! Ez duzu ez esan behar? Bai! Honaino iritsi gara. Banatze izango dugu honena. Ez duzu pentsatuko, erraiz jarriko dizudanik ez da. Banatzen banaiz, Amalia Elizanaz akusatuko nauzu? Biok, hil genuen. Ez. Zuk! Hil zenuen nire ama. Zuk eskatu zen idalako. Nire gurasoak izan ziren. Beraiek hil zuten nire amona. Nelson, mi amor. Bai, iritsi naiz. Ya estoy en el boga. Zenbat falta da? 8 minutu. Minutu bakoitza ordu bat ematen du hemen. Bai, baina nervioei eusten saiatu behar dugu, Mireia.
Errudun sentitzen nahi zeita. Esterrek ez zuen belantzian joan nahi eta nik konbentzitu egin nuen. Ez da zure kulpa. Gu denok elkarrekin egotea nahi zuen Esterrek. Nik behin eta berriz eskatu nion. Enion atzera egiteko aukerarik eman. Mireia, zure ahizpa aurrera aterako da. Zemuz dago? Oso larri. Arroken kontra hartutako kolpeak handiak izan ziren eta izandako derramea infektatu zaio. Oso larri dago. Jabizatu hartzen edaten. Hortan geratu ginen. Behaurrari esango nioke esternoa dagoen zuri baino lehen. Mireia, hau ez da lekua eta ez da momentua. Ester abandonatu zuen, ez da eskatu xilik egoteko. Bera ruagatik dago horrela Ester. Okertza. Nik enun abandonatu. Zer egiten duzu hemen? Noiz etorri zara? Barkatu horrela etorri izan. Lasai. Lasai, zure txantzade gainera. Ezkerrik asko. Baina, eseri nekatuta egongo zara. Egia esan badaia, ez du begiri bildu gau osoan. Eta Nelson eta txikia zurekin etorri dira? Ez txika, que pena dejarlos, baina aste beterako bakarrik etorri naiz. Paper kontu batzuk konpontzera. Adibidez, hemengo traspasoa. Bai, hori ere egin beharra dago. Eta, interesatzen zaizu? Jarraituko duzu negozioarekin edo zer? Bai, noski, oso zoriontsoa naiz hemen. Beira, poste naiz nire oso zoriontsoa izan naiz beti hemen, ha? Hau oso toki berezia da, ez? Bai. Espérate un poquitico. Coño, que le pelillo la mano a esto, tú. Dena zure erruz, gafia zarelako. Zer egin dut nik? Ez dizkidazu zorionak eman du? Zer? Zorionak? Zer gaitik? Paregabea naizelako, bakarra. Hori ez dago esan beharrik. Eta eskerrak, Zure moduko birekin mundua akabo. Telebistako programarako hartu naute. Neska, que no te enteras. Zorionak! Zure kulpa da, esan bezala. Baina berri hona da, ezta? Bai, nire bizitzako notizirik onera da. Osea, paregabea naiz. Itxaso me mata. Kaixo, peinazuko bat. Gaur ez duzu klaserik ala? Zer moduz dago zure osaba? Pasatu zaio susto? Bai, hogeita segun. Bueno, ikusten dut ez duzula berriketarako gogoan dirik. Bakean utziko zait. Kaixo. Papa. Zeratik ez dien nire WhatsApp-ei erantzun? Ikasten aritu nauk eta pasatu egin zaidak. Dena ondo? Nahi behadun bakarrik utziko? Ez. Ez joan. Eraman nazakirekin ipikara. Bale, guazen. Apa. Apa, Kaixo. Nio, hori du noia bildadia. Bueno, gu ipikara guaz. Txanda maitutakoan animatzen mazarete? Perfecto. Ni bai, behintzat. Eta zuk zer diozu? Nik zinera joteko osmoan ninean. Jo. Zure neba zoragarria da. Ez ditezan zinera joan behar genuenik. Sorpresa zen? Bai. Bueno, guazen ez da? Bai. Zao.